itxialdia guztioi eragiten digu. Bada bizitzen ari garen egoera, momentu honetan bizitzen ari garen egoera da nahiko egoera berri bat, eta guztiongan izaten ari ditugu eragina. Adikzioa jasaten ari duen pertsona batek, zer da adikzio bat? Adikzio bat da, pertsona bat sortu duena, garatu duena, menpekotasun bat, sustantzia batekiko edo jokaera batekiko. Sartzen da gurpil batean, nola ez badu jokaera hori edo sustantzia hori kontsumitzen, gaizki sentitzen da. Orduan, beti jarraitzen du egiten. Eragin garrantzitsuena da pertsona galtzen duela kontrola, bere jokatzeko kontrola. Berak ez du aukeratzen hori nahi dut edo ez nahi dut, baizik eta beharra sentitzen du, eta orduan kontsumitu behar du bai ala bai. Edo jokaera hori egin behar du bai ala bai. Beste eragin bat da menpekotasun emozional bat sortzen dela. Orduan pertsonak sentitzen du sustantzia hori kontsumitu behar duela, emozionalki zerbait sentitzeko edo ematen diolako emozionalki zerbait. Eta ez badu hori kontsumitzen edo jokaera hori egiten, ez da ondo sentitzen. Egiten du bere bizitzaren arlo guztietan. Nik beti esaten dut adikzioek lortzen dutena da lehentasuna ematen zaio adikzioa sortzen duen horri eta bizitzaren beste gauza guztiak geratzen dira bigarren maila batean. Teten denean kontsumo hori edo jokaera hori ezin dudanean zorizko jokoei jolastu, ezin dudanean telefonoa erabili, ezin dudanean alkola edan, abstinentzia sindromea arekin hasi daiteke pertsona. Eta da, sentitzen duela beharra kontsumo hori egiteko edo jokaera hori egiteko. Adikzio bakoitzak abstinentzia sintoma ezberdinak ditu. Baita ere pertsonaren araberakoak dira. Antsietatea, buruko mina, aldartean aldaketa, suminkortasuna, aldaketa loan, aldaketa jateko gogoan. Eta horrek eragiten du askotan pertsona batek sintoma hau bizitzen ari dituenean esatera, edango dut eta orduan hau geldituko da. Edo jokatuko dut eta horrela hau geldituko da. Orduan gurpila jarraitzen du eta inoiz ez da menpekotasuna apurtzen. Pertsonak uste du abstinentzia sindromoa jasaten ari duenean ezingo duela jasan, oso gogorra izango dela. Egia da, gogorrak izaten direla, baina jasangarriak direla. Orduan, joera izaten da bakarrik egoteari, eta horrek egiten duena da arazoa mantentzea. Zeren, pertsona, gure inguruko pertsonek askotan egiten digute ispilu bat bezala. Eta guk ikusi nahi ez duguna, haiek erakusten digute. Onartu nahi ez duguna realitatea, besteok ispilu bezala transmititzen digute. Bakarrik bizitzerakoan, egia da, egoera, arazoa, adikzioa mantentzeko probabilitate gehiago dago. Orokorrean adikzioak taldean lantzen dira, adikzio taldeak ezin dira bertan bera, utzi behar izan dira. Aurrez aurreko terapian egin dezakegu lan, egoera oso larria baldin bada. Bestela, egiten ari dena da, telefono bidez, e-mailez bidez. Terapian oso garrantzitsua da, terapiara doan pertsona motibatua egotea.